hasi ginen ospatzen Gaztainar eguna, lehen egon gara kalkuluak egiten gutxi gora bera, 87-88 ikasturtea zen. 87 urtea, kalkulatzen dugu ja badira urte batzuk, ez da, eta 17-18 urte egin dugu festa hau ospatzen, sustatzen Eibarren. Zergatik hasi ginen hau ospatzen? Ikuste genuen, hau bertako jai bazala, gainbera ere bazetorrela orduan ere, ikuste genuen, bai, tradizioa bazegoen, ospatzen zen elkarteetan, jendea ertetzen zen, orain baino gehiago, izango nuke, baina hala ere, galzorian edo egon ziteken festa bat. Gero gure euskaltegiko irakasle arituenak eta bertakoak eta tartean Kontxa Lazpiur eta Iziar Lazpiur eta baziren beste batzuen artean, eta haiek ondo ezagutzen zuten tradizio hori, eta nola lehen nola ospatzen zuten, hasi ginen arakatzen, pixkat informazioa biltzen, bai Juaniton San Martinen liburutik gogoz liburuan azaltzen zena, kontaketa hori, nola ospatzen zen, egunarekin zenbat zalantza zeuden, zein izan zen lehenengo eguna, bigarrena, hirugarrena, azkenean ondorioa atera genuen, harima egunetik bigarren astelehenean ospatzen zela, eta horrek dakarren, nahasketarekin batzutan. Hainbat jende gero urtietan galdetzen eusku guri, noiz da Gaztainar eguna. Eta zalantza dagoenean, aurtengoan ez dago zalantzarik eta 11an izango da. Jai pagano bazala hasiera baten, hildakoarekin eta hor konexioa da, udazkeneko eta neguko jaien artean, gaztainak zirela tarteko eta ondrajan bat zela hildakoaren omenez egiten zela. Eta hasi ginen udaletxeko arkupietan ospatzen. Afariak ziren, talde bakoitzak egiten zuen bere afaria, orduan maila horretan autogestionatua zirela esan daiteke. Osten joan zan pixka jaizten ere, kopuru aldetik eta bezaren beste buelta bat da zuela festak, eta orduan erabaki genduen afari formatu hori lagatzea alde batera, eta ekartzea kalejira formatora eta Eibarko auzoetara zabaltzea. Eta kursu hasiera aprobetxatuta, ikasle askorentzako izango da lehenengo irtera, lehenengo kontaktua, lehenengo harremana, eta mintza praktikarako eta berbaetarako gune aproposa, giro goxo bat, eta nahi duguna lortu, bide batez tradizioekin uztartuz, eta bertako itxurak eutziz. Hori da, pixkat nahi izan duguna eta nahi duguna aurrera begirare.